Labairu Fundazioaren 2023ko jarduerak. Aizea korbela paino harinago joan jaku segunak gure egitasmoak gailurrera eroaten. Eta gaur, hemen gatoz beste behin be, Labairu Fundazioaren jardueren barri emoten. Esaera zaharrak dino, ze barri, zaharrak barri. Eta geurean be olantxe da kasu honetan. Izan be, erakundea lehengoa izan arren, jantzi barriz gatoz. Labairuren irudia aldatu edo egokitu egin dugu, gizartearen aurrean txairo eta bizibarrituta agerturik gure produktu guztiei batasuna emoteko asmoz. Labairuren jarduerak euskerea eta euskal kulturea zabaltzera bideratuta dagoz. Helburu hori beteteko, hainbat arlo lantzen duguz era askotara. Zerbitzuetan, euskera irakastea da gure ardatzetako bat orain be. Gaur egun, ikasle gazteak daukaguz, titulu bila datozenak. Beste eskola batzuk beharlekuetan bertan emoten duguz, langileei euren hizkuntza mailara heltzeko zein daukiena hobetzeko saioak eskainita. Bezeroen artean, gehienak ikastetxeak eta enpresak dira. Enpresetan, eskolak emoteaz gainera, euskerea euren eguneroko jardunean txertatzen laguntzeko planak egiten doguz. Lehenengo, plana bera sortu, eta gero indarrean jarri gure teknikarien bitartez. Horregaz batera, erakunde eta enpresei euskeraren kalidade ziurtagiriak eskuratzeko laguntasuna eskaintzen deutzegu. Era askotako bezeroak daukagu horretan. Udalak, erakunde publikoak, sektore pribatua. Beste arlo bat aitatzearren, Bilboko udalean kasurako euskeraren aholku batzordea eta mikoleta ipuin lehiaketa kudeatzen doguz. Itzulpenen atalean, itzultzaile neuronalak gerota zabalago egonarren lanean jarraitzen dugu, 98 bezerorentzat. Gure zerbitzua batezbe, gaztelaniatik euskerarakoa da. Euskerea lantzeko eta zabaltzeko beste egitasmo batzuk egiten ditugu aspalditik. Gure hiztegiak 100.000 erabiltzaile eta 600.000 bizita izan ditu joandan urtean. 7.000 sarrera baino gehiago gehitu dira korpusera eta beste hainbeste eguneratu, aktualidadeko gaiei aparteko arreta jarrita. Aurten, turrari kasurako. Horrez ganera, gure herri hizkera amaipako informazio iturri da eta hortik edaten jarraitzen dugu. Lexikografiagaz lotuta beste egitasmo batzupe egin doguz. Gazteei, eguneroko hizkeran erregistro informalak ugaritzen laguntzeko, Gazteak euskaraz bildumako beste 6 podcast sortu ditugu. Izpasterko udalarentzat, herriko lekukoei batutako berbak argitalpen batera ekarri ditugu. Eta gramatika arloan, Adolfo Arejitaren Esanetik idatzira sortako 2. liburua argitaratu dugu. Euskerearen produkzio literarioa dalata, 1980ko hamarkadan hasita, idatz eta mintz aldizkariak bere bidea egiten jarraitzen dau, eta azkenengo aleak 75. zenbakia egin dau. Amorebi eta Etxanoko udalak egiten dauan Santi Onaindia bekaren bitartez, Jon Mentxakatorrek bere tesirako egindako ikerketa argitaratu dugu, mitologiari eta ahozko ipuinei buruzkoa. Gure kulturaren transmisioan laguntzeko asmoz, herri ondare arloan era askotako egitasmoak egin ditugu aurten be. Kasurako, Bizkaiko Foru Aldundiak koordinetan dituan ondarearen Europako jardunaldietan, aholkularitza teknikoaren ardurea eroan dau Akaitze Kamiruagak. Beste egitasmo batzuen artean,
Bizkaiko 40 ermita aztertu ditugu, eurekaz lotutako ondare inmateriala kontuan hartuta. Gure zereginen artean, ikus-entzunezkoek garrantzi handia hartu dabe, eta horren adibide dira, Zornotzako udalarentzat Bizkarki egunari buruz egindakoa, edo Busturian ume jolasen ganekoa. Bilboko udalagaz batera, ikastolen mobimenduaren sorrera aztertzeko lanabe egin dugu, bideoan eta liburu moduan udalean bertan aurkeztu genduana. Arratzuko bizimoduari buruzko monografiari, Sukarrietako toponimiari buruzkoa eta Zamudion eta Maruri jataben egindako baserrien katalogoak gehitu behar jakoz. Urteko lan jarraitua da Etnografia Atalak izeneko bloga. Ondare gaien zabalkundea egiteko, astero argitaratzen duguzan artikuluek, honezkero bilduma handia osotu dabe, eta euren artean aukeraketa bat eginda, Gurean ze berri sortaren 8. aleak kaleratu dugu. Azken urteotan, kulturartekotasuna lantzeko ibilbidea egiten hasi gara. Munduenea ipuin bildumaga zemondako lehenengo pausuari produktu gehiago batu jakoz. Aitatutako ipuinok bideo animatu bihurtu doguz sarean ikusteko, eta bigarren bilduma bat prestetan gabilz. Gai horrek gaur eguneko bizimoduan daukan garrantziari buruzko gogoeta egiteko jardunaldia antolatu genduan urrian Bilboko BBK kunan, gizarteko arlo guztietako eragileak alkartuta. Eta Bilboko udalagaz daukagun hitzarmenari esker, gure artean bizi diran 6 kulturatako jaiei buruzko beste horrenbeste bideo eta liburua be prestatu doguz Mundu bete jai izeneko proiektuan. Egitasmoak aurrera eroateko guztiz lagungarria dugu Derioko Euskal Biblioteka. Aurten be, doaintza batzuk hartu doguz, Peli Zamakona eta Roberto Unzuetarenak. Argazkietan eta argitalpen txikietan asko ugaritu dugu gure artxiboa, eta kartelak eta pegatinak digitalizetan goaz apurka. Hori dan hori ezinezkoa izango litzateke Eusko Dokeko kideen laguntasun barik. Beioa hemendik gure eskerrona. Gizarteagaz bat eginguran, Bizkaia irratian, bai euskerari, bai ondareko gaiei buruzko kolaborazioa egiten dugu. Irratian ez eze, ETBko programetan be parte hartu izan dugu. Akaitze Kamiroaga, abokado saioan egon zan Gabonetako menuari buruzko azalpenak emonez, eta Igone Etxebarriak artefaktua saioan aurkeztu ebazan Euskal Bibliotekako ondasunak. Horrez ganera, irailean, Valentzian Eleizaren agirizainen elkarteak egindako 33. biltzarrean izan ginen. Urte osoan zehar, boletinen bidez zabaltzen ditugu gure jardueren barri eta gure edukiak. Baita sare sozialetan be, Facebook, Isa eta Instagramen orain arte, eta hemendik aurrera LinkedIn be erakusleio izango dugu. Fundazioko kideok hainbat erakundetan parte hartzen dugu. Javier Arrietak ordezkatzen gaitu Bilboko Kontseilu Zibikoan. Igone Etxebarriak Aldundiko Euskara Bizia Batzordean eta Bameko Eskola Kontseiluan. Biosne Zarandonak Bilboko Euskararen Aholku Batzordean eta Akaitze Kamiroagak Barandiaran Fundazioan. Gure egitasmoetarako aspalditik doguz bidelagun Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Bilboko Udala eta Bizkaiko beste udal asko. Aurrera begira, egitasmo zehatz batzuetarako beste laguntzaile batzupe izango dugu ondoan. Atletik Fundazioa eta Laboral Kutxa kasurako. Eta BBK Fundazioagaz eta Petronorregaz proiektu barriak aztertzen gabilz.
Etxe barrura begira, momentu honetan 35 behargein inguru gara. Ez da beti erraza langileen plantillari eustea, gizartean beste aukera asko dagozalako. Eta sarritan baldintza hobeagodunak. Hori dalata, irakasleen artean eta derioko ikerketa arloetan aldaketa itzela izan dugu. Taldea guztiz barrizteuta eta gaztetuta daukagu. Dabilen harriari goroldi horik ez. Egindako behar horren guztiaren aitorpena izan zen Fair Saturday Fundazioak emondako saria. Izan be, kultura eta arteak gizartean eragin positiboagaz lantzeagaitik aukeratu gindu esan. Saria, Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko kulturako diputatu Andreak emoneutzan Igone Etxebarriari. Hurrengo egunean, Igonek berak BBK Bilbao Kultura Sozial Forumean parte hartu eban. Labairu familiako parte izateko beste modu bat laguntzaile egitea da. Izan be, eurak dira gizartean daukagun sostengua. Horren garrantziaz jaubetuta eta lehenengo belaunaldikoak badoa zela ikusita, iaz gizarteko sare hori barriztatzeko alegin berezia egiten hasi ginen. Hortik, 37 laguntzaile barri batu jakusan, eta horretan jarraitzen dugu orain be. Baina, danon laguntasuna da beharrezkoa, danon artean egin beharreko lana da. Etorkizunean iraungura badugu, iturri zaharretik beti ur barria.